ezinbestekoa baita denok adostasun batera iristea, denok lana elkarrekin egitea, krisia sakona baita, krisia globala da. Eta krisia globala baldin bada, onartu behar dugu instituzio danak bat egin behar dugula. Eta beraz, 11 batetik gaur ardura eta erantzukizuna eta lankidetza eskatzen diegu alderdi eta instituzio guztiei, benetan aurrekontuak istea ezinbestekoa izango dalako hurrengo urtean eraginkorrak izan nahi baldin badugu krisiaren aurrean. Beraz, maila horretan, kontzertu ekonomikoak ematen digun aukera horretan, zerga bilketa ere errebisatu beharko dela uste dugu. Erantzunkizunez, behar duen seriotasunez, oso gai sensiblea dalako, uste dugu ere, lan bilera horiek ere kontutan hartu behar direla.